Kaixo launok, iritsi da egu berria edo olentzaroa. Azte urte xelebrea aurtengoa, Aurten ezingo dugu elkar ikusi eta besarkatu herriko kaletan. Baina egon zaitezte lasai, hasi bai gara amanaturarekin lanean hurrengo urtean elkar ikusi eta besarkatzeko. Eguzki berriak sendatuko baitu mundu hau. Baina horretarako oraindik zuen laguntza behar dugu. Gurasoei eskua garbitzea gogorarazteko. Aurten, ezingo dizkiguzue zuen desiak belarrira san. Baina lasai, badakigu txapeldun batzuk bezala portatu zaretela, irrifarrik galdu gabe, eta noski, zuen desio guztiak heldu zaizkigu Mari Domingi eta bioi. Hori dela eta, gaur gauean, basoko izaki magiko eta jakintxu guztien laguntzaz, eta noski, Napoleon gure astoaren laguntzaz, zuen etxeetara joango gara gaur gauean. Bitartean, ametsetan ikusiko dugu elkar. Egu berri on guztioi!